Eibarko udalak hainbat jarduera antolatu du Bigarren Errepublikaren aldarrikapenaren 80. urteurrena oroitzeko. Ekitaldiek bat egingo dute hiriaren hirigutunaren 675. urteurrenaren ospakizunaren egitarauarekin. 2006an egin genduen batzordea, erabaki genduen 5 urtetik behin Bigarren Errepublika omenaldia emateko eta jakinarazteko jendeari, egingo gendula 5 urtetik behin halako ekitaldi pizka potentiagoa. Orduan 2006an egin genduen bat, 2011an beste ekitaldi polita, 2016an ere bai eta oraingo urtean 2021an ere bai jarri dugu jardunaldi politak. Apirilaren 14an, Maria Jose Vila Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariak hitzaldi bat eskainiko du Koliseo Antzokian arratsaldeko 7:00. La Segunda República y la Mujer, Política, Legislación y Educación izenpean, Bigarren Errepublikaren garaian berdintasunaren eta emakumearen arlotan egon ziren aurrerepenei buruz hitz egingo du. Bigarren hitzaldia Unai Belaustegi Bedialauneta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak emango du apirilaren 21an arratsaldeko 7:00. Errepublikanismoa Gipuzkoan, Eibarko Paktu Federaletik Errepublikaren aldarrikapenera da bigarren hitzaldi honen izena. Bestalde, 8 bisita gidatuak egongo dira Jesus Gutierrez historialari eibartarraren eskutik. 4 euskaraz izango dira, apirilaren 17an eta maiatzaren 1ean, eta 4 gaztelaniaz apirilaren 10ean eta 24an. Untzaga plazan eta udaletxean egingo dira eta goizeko eta arratsaldeko ordutegiak izango dituzte. Parte hartu nahi dutenek aurretik eman behar dute izena, 943-084-335 telefonora deituz edo kultura@eibar.eu selbidera mail bat bidaliz. Bi antzerki emanaldi eta musika kontzertu bat egongo dira ere. El Temple konpainiak Los Hermanos Machado antzeslana eskainiko du Koliseo Antzokian apirilaren 17an arratsaldeko 7:00. Ordu eta leku berean, baina apirilaren 23an, Goitibera konpainiak Kasilda bukatzen ez den sua lana antzestuko du. Bernardo García Huidobro maisuak bere aldetik gitarra kontzertua eskainiko du Koliseoan apirilaren 16an arratsaldeko 7:00. La Generación del 27 o de la República Española izenpean, Gerra Zibilak beren evoluzioa eten zituen hainbat konpositoreen piezak interpretatuko ditu. Beste alde batetik, apirilaren 8tik 25era, Guenaga anaien maketa bilduma ikusgai egongo da Armagintza Museoan. Beste behin, 2 maketa egile eibartarrek udala lagundu dute kultur jardueretan oraingo honetan Bigarren Errepublikako ibilgailu eta abioien bilduma bat prestatuz. Gogoratu azkenik, Akondiako lubakiaren eta metraiadore abiaren maketa bat ikus daitekela Gerra Zibileko Eibarko frontearen interpretazio zentroan.